Erropiratxegura jainko guztiz askoa eta gure bekatuak bakaturik eraman gentzala betiko bizitzera. Egin dezagun otoiuz, jainko jauna, bekatarientzat errokia zera eta santuentzat zoriona. Aitio, zure zerbitzariaren despedida egiten ari geran honetan, emaiozu parte zure aukeratuekin zeruko zorionean. Bizitza honetako eriotz lokarrietatik askatuta, zure aurrera agarratik bizkurera egunean. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrege bizibaita, gizaldi eta gizaldietan.
Eta haiek erantzun, Rabbi, hau da, Baixu, non bizi zera. Jesusek erantzun, etorri eta ikusiko duzuen. Etorri ziren beraz eta ikusi zuten non bizi zen, eta egun hartan harekin egingo ziren. Arratsaleko gaurak egingo ziren. Joan entzun da, Jesusek agindu zioten pilaietako bat atraestea. Simon Pedrok naia. Honek Simon berea naia hartu zuen lehenengo eta hala esan zion. Mesias aurkitu dugu, hau da Kristo. Eta Jesusek ere erantzun zuen. Jesusek begiratuz honela esan zion. Simon zerazu Joanen semea. Kefas izango da zure izena. Hau da argia. Jauna esan da. Eta askotan gauzak bereziki estimatzen dugu ohartzen ganean bukatzen direla ez direla betiko edo kasutan bizitzaren inguruan heriotzak gainetik ikusten dugunean. Heriotzak gogorazten digu bizitza ze gauza handia da, ze gauza preziatu da. Horregatik heriotza beti gogorra edozein momentutan, edozein tokitan, edozein modutan gertatzen dela. Horregatik Jesusek ere heriotzaren gogortasun hori ezagututa eta ematen digu mila eta ulertuta batez ere guri transmititu nahi dugu halako konfiantza bat. Alde batetik betieko bizia gogorra ekarriz. Ez dela dena heriotzarekin bukatzen. Mundutako ibilbidea bukatzen zaigu, baina pertsona ez da suntsitzen, ez da desagertzen, ez da erabat suntsitzen. Baizik eta bere bizia aldatzen dira. Eta horren aurrean Jesusek ere gogorazten digu jakinkoak maite dituela. Eta jakinkoa errokusua dira. Eta jakinkoak zoriontasuna eman nahi dira. Berak, maitasun hori guk ulertzeko zenbait ejemplu, zenbait metafora jartzen zituen munduetan zegoen. Eta nik esan dute gehien batzen den horietako bat, eta segur asko bere favorituan hartzai onaren izango zen. Jesusek bere burua eratzen digu hartzai ona bezala. Maite gaituena. Eta ezagutzen gaituena. Baina ez gaitu maite edo ezagutzen modu kolektiboan. Baizik eta gutako bakoitza maitatu eta ezagutu egiten dituela adierazten digu paradoxo horrek. Jakinkoak ez gaituela denak talde bezala edo multzo bezala maitatzen, baizik eta gutako bakoitza ezagutu eta maitatzen dituela. Horregatik hartzaileak bakarra badute ere aregia joaten delako tatzen digu ere paradoxoan. Gaurkoan aitor aregia espezitzen. Berak ere, ulertu duzun dudi gabe biziki parabola bihotzetik, berak ere argi zen eta guzti hori. Eta aitor joan zaigu, eta batez ere eskatzen dugu jauriko onari hartu bezala goiko zelu hartan eta eman bezala atxetan eta zoriontasuna.
berarekin goiko zeruan, berak handik gure alde egin dezan.
eskerrak ematea jauna, eta guztiz santu jangoikoa guztiko betieko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera dere bat egin da, gu guztiok betiko hilez gaitezen. Gehiago orainik bere bizia eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, aingeru taldeekin batean goresten zaitugu pozez beterik kantatzen da. Santu zerabai jauna eta santotasun guztiaren iturri. Egitzazoa da santu ogiako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak santu denean eta bere gogoz burutzera zikoala ogiako eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok ontatik. Hau ere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalokoan kanizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta eran guztiok ontatik. Hau ere odolaren kanizia data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Edizue hau nere horretaren. Eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sartuntzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen duzugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok Espiritu Santuak batekin gaitzala. Izango doak jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizan. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure administratzaile apostolikoarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izango doan jaunak izteko itxaropenean joan diran gure sentiak eta hildako guztiak ere. Bereziki, Aitor, Apesetxea, Garzia, eta berarekin batera ere, Jose Miguel Zugarragundi, Aitor Etxegia, Juan Goiarte, haritzazu zure aurpegiaren argitan. Amen.
Josuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta kristale guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean, gure zaintzago, Jesu Kristo zure seienaren bitartez. Honekin bitartez, honekin eta horrengan, zuri aita jagoitua luzik horri, Espiritu Santuarekin batea, ospeta izan guztia, izan izan guztietan. Zure errukiak eskarpegatutik garbi bizi daitezen eta estuarietan sendo, beti zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain daudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluek, pakea uzten dizuet nire pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoan bezala, emaiozu elizaren pakea, eman batasunak, errege bizi daizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozu pakea.
Jon, gure senideari agomentzera, familiari, gure hauetan laguntzera, eta jakotuari bereak eta berde jarrekotzera. Eta gero, ohar bat, aste honetako ohar bat, aste azkenen, hilaren 17an, San Antonio eguna dugu, eta oturo dugu bezala, izango dugu bezala, Miguel. 11 talaudenetan, izango da azite dedikazioa. Aziteak eta barinak duzue, ekarri oso tradizio politia da, eta nik uste berezitu da, joako tradizio da da iruste. 11 talaudenetan izango duzatik azite dedikazioa. Eta gero, 11 jarritan meza, eta ondoren salto, kamerta. Eta horrein, joako horretik azken, erresponsatua dugu, Aio Zera.
Zatiduak zoazte jaunaren bakean.